Laugarren mailan nago energiako ingenieritzan eta hain nahi ziten gradu bukaerako lana Salva Industrial enpresako ikerketa eta berrikuntzako departamentuan. Salva Industrial dedikatzea printzipalki lau industrialak fabrikatu eta komerzializatzea, eta nahi proposatu jaten proiektua izan da labe horiek energetikoki optimizatzea eta horrela behaien funtzionamendu hobetzea. Pasako dira supermerkatu bateko labe baten eguneroko produkzioko datuak, eta hemen eskatu jaten lana da produkzioi kontuan hartuta labeak optimizatzea energetikoki. Oronakin nire TFJ garatzera naiz. Berrikuntzako departamentuan akzionamentoseko taldearekin kolaboratze dugu, eta hor analizatzen ari gea gogailoen kontsumo energetiko guztik, gure zertifikazioa ahalik eta hoberen izateko. Iaz egon nintzen enpresa txiki baten praktikak egiten, eta pentsatzen nuen aldaketa horten nahiko handia izango zela, baina nire taldeen giro oso jatorra eta ona da, eta horrek erraztu egin dit nire egunerokotasun tareak burutzeko. Ikerlan enpresan garatzen nainez energian ingenieritzako gebelia eta baterin arloan. Hain ez ziten gil batez, emuladore batez eta geomodulu erreal batez osatutako demostradore bat, bai azkaten BMS batzun paralizazioa eta funtzionamendua frogatzeko eta bermatzeko. Proiektu hau garatzen 6 bat hilabete zengo naiz, baina horretik bai honintzala ikerlanen baita baterin arloan dual formakuntza egiten, eta etzan gai berdinean ingurun, baina behintzat balio izan dit gauza berrik ikasteko baitare. Oso guztua nahola hemen egia esan, giro oso polita hola iruditzen zait. Orona eta nik erdia adostuta edo ondo datorkigu nik hemen nire praktikak jarraitzea, orduan idei izangoa masterra eta praktikak bateratzea. 5 hilabeteko proiektua timarret hemen Salvan, momentuz oso guztua nago, hemen dagoen giroa oso ona da, eta mundu hau berria da netzako, baina gutxinaka sartzen eta gustora.